¡Epa! Tortólica eta trombón. Bonita trombonería, ¿está? Ponela con música de Yaquetarik. ¡Está munduan! ¡Lurrera, chiquituan! ¡Atera clarinetea! ¡Xaxua! ¡Bomba! ¡Ez gara jotzera etorri entzutera baizik! Tromboneko musikaririk onena aukeratzera! ¡Eta denak dira onak! ¡Dinak onak, siur! ¡Naiko, naiko! ¡Xizaita zarren! Baina nik, zera, nik... Entzun ondo, flautina! Horrela ez duzu inoiz! Mila orduz ensaiatuta ere txarra zara! Arruntxarra! Tromboneko lehiaketa irabazi nahi baduzu, utzi traste zarrau eta erabili beste hau! Orduan ez dut... ez dut... Aukerarik? Bai, bakarra! Beste inork ez parte hartzea! Beste musikaririk ezpadako zeu izango zara horrena! Eta beraz txapelduna ulertzen! Flautino. Ohore handia egin digute. Epaile izateko deitu gaituzte. Xe pai eta xe jajai, onena ni nauk, mirri. Ez, mirri alferrik abil. Epaileak ezin dik lehiaketan parte hartu. Xe kalte egiten diegu musika pixka bat joaz, esan? Ongi da, baina kantu bakar bat, eh? Eta isil-isilik. Bat, bi, iru. Ze? Horai musika jotzea astu altzaik? Ez, hasi berriz. Mirri garbitu alduk aspaldi ire saxo hori? Zer dau? Nire otartekoa! Irea ala gurea? Nirea! Eman, neuke garri dia! Txorixoa, pamplonakoa! Mila bombardino! Musika tresnak! Baina... Ia, afaririk gabe utzi ninduten! Txorixoa, pamplonakoa! Hortu, lapurra! Arrapatu neske berri hori! Urra! Jaun andreok, epai maikideok, txori agurgarriok, heldu da eguna. Arbola handiaren pean, zabaltzen dut arau liburua, zabalik gera dadin tromboneko musika lehiaketa mundiala. Baina urten, tamalez... Musika falta eta lapurra xobena! Musika berreskuratu behar dugu! Bera zobe dugu aurten, lehiaketa bertan bera ustea! Ez! Nik lehiaketan parte hartu nahi dut, non jo behar da?
Eta xuri, xuri non latan ez dizute txirula lapurtu? Nire lagusia ez da parrandan ibiltzen. Etxeko ateak eta lehiuak ondo izten ditu. Arduraz gordetzen du bere musika tresna. Eta horratx, prestago lehiaketan parte hartzeko eta saria irabazteko. Ix! Arrazoi du. Lehiakide bakarrarekin ere, ospatu egin behar da lehiaketa. Ala dio arauak! Txe arau eta sema kailau. Guaxen txiribiton, nik etxauka eta baikustako barrurik. Gatu horri, txorixo tiratza serion. Ara, kurtzea bat, kurtze. Naikoa arren ez jo gehiago! Orduan, orduan, irabazi egin dut? Mila eta mila bat balo hori, tramposo xikin hauek, beraiek lapurtu dute musika! Txiribiton, arduratu tortolikaz. Flautino bepino horrek aurre hartuko ziguk bestela. Bizkor, bizkor, ez aukagu galtzeko estirik! Tira, tortolika, ema jo! Beraz, jaun andreok, epaimaiak aho batez erabaki du saririk ez ematea. Saria, saria, saria nahi dut! Hori, hori etzen musika, ez behintzat musika ona. Eta zer, flautino musikari txarra da, arrun txarra, baina bakarra da! Beraz? Elize aldrebet jartzeare, ibai babua, arraioa. Ekin, tortolika! Zaila bakarra baldin badago, saria hark jasoko du, ala dio arauak! Ze arau eta ze makaila! Mira, dira lapurrak! Aupa jendea, ton musika! Aupa pailazoak, aupa! Ez da lapurriko nartzen lehiaketan! Eta gainera, ez da maitun lehiaketa! Bat, bi, iru! Koiarrak, alfer alferrik zabiltzate! Saria gurea da! Ah!